zein da sekretua hainbeste denbora farran aguantatzeko? Ezin dut izan, ezin dut izan. Ilegala da. Bai, noski bai ez. ETS-eren kontzertura etorri gara Gazteak antolatu duen kontzertura eta hauxe izan da gertatu dena. Nungo zeate? Gernika. Bueno, Gernikatik onean jo etorri zeate ETS ikustea. Claro, bai. Ta juerga apur bat eitzen. Arrantzitsuna gaur gauen zer da? ETS edo juerga? Juerga. ETS bai, ETS hori gehi txuitzen da. Zein da zuen ETS-en abesterik gustokoena? Pues Zuek zarete jarraitzen. Ez dakit, osea, ETS-en kontzertu ikustea? Noski. Jarraitzaiek zeate? Bueno, bai. Ez da asko, ez nahi zinu ez etorri onera eta no se, tio. Hau da zure lehenengo aldia hemen Bilboko aste nagusia. Bai. Zu nungo azea? Joder, Donosti. Uf, eske Donostiko aste nagusia. Hala da zurekin batera. Nik abestea... Que soy arritmiko, que no. Tu a tope zoaz gau. Ni beti bezala, bai. Gero txozneta, eh? Hombre. Eh? Zu pixkatzik egin nintzea. Baina hau, no se be. Zer da? Coca-Cola. Kalimotxo bat. Hoi garbitzeko. Mat gau batea zeate, eh? Bost, ni bost. Jarraian, bai. Aurpegi nahiko nada kazu. Bai. Jo, Ya te he dicho yo que está oscuro. Ze eskutatu dezu hor, kamara piztu aurretik. Hoi zer da? Hau da, bueno, edari oso elaborau ez da. Gintonik, kase limoiegaz. A ber, gintonika noiztik da gintonika. Ui, gintonika. Ginebra, hostia. Bera, beste bat, ean dituzu ya. Ba, hau lehenengo, hori atxarra. Ba, eskerra. Ete karri dezu, a ber. Kalimo etxo beroa eta listo. Ez daude izotzik. Osea, krisis, mal fatal. Mucha sekia, últimamente. Sekia badago. Ze montatako sekia? Ba, denetari. Si, me he metido yo solo, eh. Usted zea la pertsona bakarra, ura dakana. Ez dute daten. Ez, pin bat, pertsona honentzat. Bueno, eta gero farra. Hombre, noski. Zemat egun jarraian ateazeate zuek? Honek erantzen gondu, honek erantzen gondu. Gure laguna? Nik bostak atera nahi. Osa, pleno. Bai, pleno. Zein da sekretua hainbeste denbora farran aguantatzeko? Ezin dute izan, ezin dute izan. Ilegala da? Bai, noski bai etxu. Trampak egitea. Vale. Gaur, beak esan du seiak zazpik arte, zuk ze ordu arte. Ez dakit, who knows. Ikusiko dugu. Baina txea iritsiko zea. Agian bai agian ez, eske... Osaldu ostean fijo, honek seguru. Gero, ze plan dakazu ez duek? Txonagune da, bai, eh? Futbolaria zea esan duzu. Bai. Zein da pitxu. Entrenatzaile. Biarze, entrenoakatu. Goizako bederatxitan, partidua. Baina zuetzoa. Hau deitzen da, edo kalimotxo do pre-entreno. Kalimotxo batea da pre-entreno. Bai, hobeto. Pre-entreno azte hor dukarte. Hori ya ez daki. Pitxu bihar oso kontentu. Pidalimentu bat entrenatzaia. Pitxu, fitxame. I love you. Gora galdakoko selekzio. Lagunak etorri dira Bartzelonatik ETS ikusten. Serio? Bueno. Horrek ez diez, eh? Horrek ez diez. Hauek ez diaz zuen lagunak. Lagunak musika ona eta juerga giro ezin hobea dago hemen Bilbon. Beraz, guk momentu honetan kamera itzaliko dugu eta baita juergara joango gara. Gaztea.